lan bila ezin izan, behar du nituen kurrikulumak, ba nire perfila gatik behar du nituen bat elkarte, ONG-tara, eta jason un lehenengo aukera izan zen mugeneko aukera hau, baina gau nahi esatzea tenia El Salvadorren zala, zan nola laburteko ume bat naukan orduntxe. Eta momentu nesan egin ez, baina egun batzu pasazian eta ez aukera gero izaten egin. Eta aukera bezala, bai profesionalki eta bai pertsonalki ez, izan zala. Eta hortxe hasi ginean, pixka bat elkarra ezagutu genuen, hilabete batzuk egin genituen Donostiko bulegoan. Eta bai gustoa, nire bai gustoa. Kriston beldurrakin, baina bueno, ezagutzen proiektua. Eusko Jaurlaritzako proiektu hau zehon zuzenduta gehien bat emakumeen elkarteen empoderamendura edo, ez, indar hartzea eta bai. Eta intzidentzi maila haunditzea eta beste gauzen hartu. Eta gero beste proiektu bat zen diputazioak gine bai, eta hor jazan arlo ekonomikoa edo lantzizana, baina beti emakumeekin. Orduan izan zen, eta oinarrian zen emakumeekin lana, eta aldan arloik zabalenean. Saiatzea, hango elkartea, kolektioa saiatzea, pues, erantzuna ematen emakumeen behar guzti. Orduan, bi proiektu horiekin junitzen, berez nire ardura zen Eusko Jaurlaritzako proiektu horrekiko, baina besteak ine azkenean gaina zen nire onerrian eta guzti, orduan, eskubide sexualen artean, emakumeen eskubide sexualen artean, pues izango da igual nabarmenena, ez? Abortuan, bueno, ez zer rekonozitzea eta gero nola penalizatzean eta kriminalizatzean. Eta horrek dakarren problematika emakumeentzako. Ekainan bukaeran bukatu nun, eta gehien bat izan zen jarraipena, pues bai, proiektua oraindikan isteko dago, nikon izan proiektua oraindikan bukatzeko dago, orduan horri jarraipena eman, eta datorren urteako aurrikuste dugun proiektu berria pues, lantzen. Eta bakarrik profesionalki eduki dituzten aldaketa eta izan deten aberastasun guztio, osea, pertsonalki ere aldatzezki gauzak pila bat, osea, bikote batekin junan han banandu ginean, beste mutil bat ezagutu nun handik gutxira urrun gehiatu, osea, baloratzeko beharra daukate bai, pues, nire bizitza profesionalean eman dian aldaketa, eta ikasi deten guztia, eta ikasteko daukaten guztia.